Kaixo Basurto, euskera peto-petoan eta zuzen-zuzenean hemen duzue gaurko irratsaioa. Gaurko 2020ko abenduaren 11a da, ostirala, beraz, ostiraleko kanta jarriko dugu. Ostirala iritsi da. Egun osoan zehar. Eguna daitzeko gure ausartak izeneko kanta jarriko dugu. Ez dira espaldiko zaldunak, ez garai bateko erreginak, ez gerlariko gorrenak borrokan, oiek ez, oiek ez. Ez dira izaririk finenak, ez ezen Bilbotik atera ahal gara. Zein ondo! Jarraian zorionak urteak betetzen dutenei, 5 urteko Daniel. 5. mailako Sendoa. 6. mailako Koldo. Kizunaren erantzuna matxin saltoa izan zen. Aste honetako irabazea 3. mailako Azle izan da. Zuzendaritzatik paso opariaren bila. Gaurko asmakizuna egon adi. Baserrian jaioa baserrian hasia. Mozten duenari buzti. Titzen dio begia, zer da errepikatuko dut. Baserrian jaioa, baserrian hasia. Mozten duenari bustitzen dio begia, zer da? Erantzuna baldin badakizu sartu atezaina dagoen postontzian eta asteko zozketa parte hartuko duzu, ez ahaztu zure izen abizena idaztea. Eta besterik gabe egun ona izan eta bihar arte.